Kaixo denoi eta ongi etorri 18 astetan triatleta erronkaren bigarren ediziora. Aurreko edizioan parte hartu zenutenok dagoeneko ezagutzen nazue, baina besteok jakin Amaia naizela eta asteroko entrenamenduen taulen azalpenak emango dizkizuedala. Aurten gainera, ni super sprint edo triatloi herrikoiak egiteko prestatzeko entrenamenduen azalpenak ematea arduratuko naiz. Astean 3 eguneko entrenamendua ezarriko digu Hector Llanos, fitguneko entrenatzaileak. 3 kirolak landu beharko ditugu, zehazki astelenetan igeriketa, ostegunetan bizikleta eta igandeetan korrika egingo dugu. Hau, 3 egun hauek zehaztu dizkigu Hectorrek, hobeto etortzen bazaizue beste egunen bat egitea arazorik gabe aldatu dezakezue, baina hori bai beti ere kontuan izan 3 egunak behintzat jarraian ez izatea eta egun bat edo biko tartea uztea entrenamendu batetik bestera. Pare batuar batetik igeriketarako erreferentzia moduan lagunduko dizuena. Kiroldegi bateko igerileku arrunt batek 25 metro luze izaten dituela, hau erreferentzia moduan izateko distantzia kalkulatzerako orduan. Eta horretaz gain, espero dut intentsitate kalkulua ere egina duzuela dagoeneko, hau etengabe agertuko baizaigu gure eguneroko entrenamenduetan. Eta bestela, webgunean, erronka atalean, prestaketan, eta bertan daukazu formula kalkulua egiteko. Hau garrantzitsua da, norberarena ezberdina izaten baita, eta entrenamenduak modu egokian egin ahal izaten. Igeriketarekin hasteko 2 aldiz 75 metro egingo ditugu. Eta behin 75ak egitean, 10 segundu deskantsatu, eta ondoren berriro beste 75 metroak. Esan dugu 25 metro luze izaten dituela normalean igerileku batek, beraz, 3 aldiz luze bat egitea izango litzateke 75 metro egitea. Hori bai, 75 metro hauek egiterako orduan, kontuan hartu behar dugu, lehenengo 50ak egingo ditugula bat intentsitatean, eta beste 25ak aldiz hankak landuz egingo ditugu. Hankak lantzeko taula edo pula duzuen materiala hartu eta besoetan jarriko dugu, horrela, eta besoak geldi egongo dira eta hankei emanez egingo dugu igeri, hankak lantzeko ariketa izango baita. Eta horrela aipatu bezala guztira 75 metroak egingo ditugu eta bloke oso hau 2 aldiz errepikatuko dugu, batetik bestera 10 segunduko deskantsua egina. Behin hau amaitzean, bigarren blokearekin hasiko gara. 6 aldiz 25 metro egingo ditugu, beraz, 6 luze egingo ditugu. Eta hori bai ikusten duzuen bezala, batetik bestera 55 segunduko tartea utziaz. Bigarren blokea ordea, tokar tabla ariketa eginez egingo dugu, hain zuzen ere taula edo pula duzuena hankartean jarri eta brazada bat ematen dugun bakoitzean, atzekaldean tabla ikutu beharko dugu. Jarraian berriro ere pula hartu, hankartean jarri eta 12 aldiz errepikatuko dugu 50 metroak ebi intentsitatean eta batetik bestera 15 segunduko deskantzua utziaz. Hau da, 50 metro egiten ditugun bakoitzean, 15 segundu hartuko ditugu, lasai, arnasa ondo hartzeko, eta berriro ariketari heltzeko. Eta hau errepikatuko dugu 12 aldiz. Eta zergatik jartzen du pula, ez delako estilo librean izango, eta hankartean pula jarrita egin beharko dugu igeri, ez? Zailtasun erantsi honekin gure estiloa eta teknika hobetuz joateko. Eta asteleneko igeriketa entrenamenduarekin amaitzeko, txalupa edo bizkar modalitatean 100 metroak egingo ditugu. Baina hau bai, huts intentsitatean ikusten duzuen bezala taulan, lasai-lasai, gure onera itzultzeko, errekuperatzeko eta entrenamendua lasai-lasai amaitzeko. Eta azkenik, entrenamendu taularekin batera gehitu digu Hector Llanosek, beste taula bat, pesekin egin beharko ditugun ariketa zehatzekin. Eta jarraian gure bigarren kirolari helduko diogu, ostegunean bizikletaren txanda izango baitan, 60-65 minutu aukeran uzten digu Hectorrek, bazuen gaitasun fisikoaren arabera, edo batzuk agian oso dituak zaudete bizikletan, beste batzuek gehiago kostatuko zaizue, horren arabera 60-65 minutu egingo ditugu bizikletan ostegunean. Bertan bai kontuan izateko ohar bat, 85 eta 85 pedalkada minutuko hor jartzen du RPM, horrek esan nahi du pedalkada minutuko. Eta honola kalkulatu modu erraz batean, 10 segunduan zenbat pedalkada ematen dituzuen kalkulatu eta ondoren hori bider 6 eginez. Jarraian ikusiko duzue erantsitako taula barne izan ere Hectorrek prestatu digu beste taula bat, hau da, ariketa gehigarri bat, gure bizikletako erresistentzia hobetzen joateko eta hori entrenamendu taularekin batera jasoko duzue. Eta azkenik,
osteguneko entrenamenduarekin amaitzeko kore ariketak egingo ditugu, zeina taula hau beti duzuen zintzilikatuta triatloiamaitedu.eus webgunean. Igandean gure hirugarren kirola praktikatuko dugu, korrika hain zuzen. Hemen materialik ez duzue beharko, material berezirik, hori bai kontuan izatekoa, 10 minutu hauek ebate bi intentsitatean egingo ditugula lehendabizi, jarraian 5 aldiz errepikatuko dugun blokea izango da 100 metro progresiboak, hau da, pixkanaka lasai hasi eta abiadura azkartuz 100 metro egin arte, topera iritsi arte, eta jarraian beste 100 metroak itzuliko gara lehengo lekura lasai. Hau blokea beraz 5 aldiz errepikatuko dugu. Eta azkenik amaitzeko 5 minutu egingo ditugu lasai, euts intentsitatean. Eta hauxe izan da aste honetako entrenamendua, zuen sentsazioen berri jakin nahi dugu, beraz, zalantzarik izan, Telegram aplikazioko taldean lasai idatzi, zuen kezka zalantza sentsazioa pozak denetik eta sare sozialetan ere bai.